Inork ez daki etorkizuna nolakoa izango dan. Jarraitu gaike tendentzia batzuk, irakurri gaike, pentsatzen dauzen pertsona batzuk aurre ikusten dituzte gauza batzuk, ikerketek esaten dozkue ez, nondik mugituko dien gauza batzuk, baina ez dakigu etorkizuna zelakoa izango da. Orduan, kolaborategiaren helburua da ikasleei ero hiritarrei orokorrean laguntzea gizarte digital horretarako prestatzen. Gailu digitalak gaur egun protesiak die, askontzat. Etxetik urten mobiakin, eskolara joan, portatila dana alakoa. Eta behar ditugu arnazgune batzuk, dispositiborik gabe, beste gauza batzun inguruan hitz egiteko, pentsatzeko, beste patxada bat hartzeko, azkenean abiadura, ez? Bebai sortzen daue horrelako dispositiboek. Eta behar dugu pausa bat. Hori alde batetik, eta gero eta gehiago entzuten da alderdi etikoaren inguruko kezka. Adibidez, hor egon zen galdetegi bat, kotxe inteligente batek hartu behar zituen erabakien inguruan. Eta asko dilemak ziren. Eta dilema etikoak eta moralak. Konplexutasuna hain da handia, erantzuna be, holako konplexua izan behar dela. Eta horrek denbora eskatzen dau. Eta gizarteak daukan abiadurak askotan ez dozku izten konplexutasun horrei bihar da moruan erantzuten. Eta helburua digitalizazioa nahi izan behar da, digitalizazio osasuntsu bat. Eta digitalizazio jasangarri bat. Eta horra ekarpena hezkuntzatik egin alda. Digitalizazio osasuntsu horren bila eta digitalizazio jasangarri horren bila. Eta hor sartzen die, bai etika, bai arnazguneak, bai kontzientzia, bai erabilera be bai, baina bai helburuak, bai gai konplexuak, eta hortan egin behar dugu ekarpena. Horra heldu nahi badugu, eta gizarte digital osasuntsu eta jasangarri bat eduki nahi baldin badugu, nola eragingo dugu hezkuntzatik? Horrek die galdera handiak ez.